Pandemia honetan inoiz baino argiago geratu da gure autogobernuak dituen ahultasunak zeintzuk diren. Euskal Herriak dituen erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugu Euskal Herri buruzjabe bat. Eta horretarako danon ekarpena behar beharrezkoa da. Euskal Herria Bilduren inguruan batzea ilusioak behar beharrezkoa da. Feminista izan, gaztea izan, pentsionista izan, danok beharrezkoak zaituztegu erronka aurrei aurre egiteko. Batu zaitez, egin bilkide.